Egunon talde, begira, hirugarren saioa hasiko gara. Eta hemen, hiru dimentsioko edo gorputz geometrikoen irudiak deskribatuko ditugu. Horretarako, fijatu zaitezte hemen, kutsatila hauetan, bale? Fijatu. Edo zein kutsatillak, berdin da gauza bat, jateko zer daukaguna, edo hause bertan, nik horrera garapen laua ikusten dut, laua dago, bale? Beitu, ez da ikusten ezer, laua dago. Baina nik hau, muntatuz gero, gorputz geometriko bat, ateratzen zait, bale? Gorputz geometriko bat, orduan gaur ikasiko dugu, lauak dauden kutsak, aztertzen eta imaginatzen zein irudimentzioko irudi aterako litzatekeen, bale? Aztertuko ditugu, begira, Eiderrek esaten du irudi lau hauek tolestu nahi dituela. Kutsak egiteko, guk jakingo genuke zein izango litzateke adibidez gorria, ze irudimentzioko irudi aterako litzaiguke? Pentsatu. Eta urdina? Eta berdea? Eta azkenik laranja? Joango gara ikusten apurka-apurka? Baina zuen lehenengo, eman stop bideoari eta pentsatu. Ze irudi ateratzen den bakoitzak. Begira, hemen, lehenengoan oso erraza, ze aterako zaigu? Kuboa, nik hau zabalduko banu, aterako litzaidake kuboa. Eta ikusten dituzuen aurpegi guztiak nola karratu itxura daukatela, baietz. Zenbat ditu, bakarrik zenbatu behar ditugu. Guztiak karratuak dira. Ikusiko dugu hurrengoa urdina? Zuek zer uste duzue aterako dela, adibidez. Aterako zaigu hau, piramidea, edo aterako zaigu adibidez hau, tetraedroa. Ikusiko dugu. Begira, hemen daukagu urdina. Ikusten da nola lau aurpegi dituen guztiak dira triangelu itxurakoak, bai? Bat, bi, eta hiru, eta gero azpian beste bat, triangeluko formakoa. Oso ondo, orain aztertuko dugu berdea. Berdea zenbat aurpegi ditu? Zenbatuko dizkiogu. Bat, bi, hiru, lau, bost eta sei aurpegi, karratu bat bezala, ados, edo nire kutsatillak bezala. Nire kutsak ere sei aurpegi ditu. Eta ze forma daukate? Begiratuko dugu. Baten bat, karratu forma du, bai, begira, goikoa. Eta bestea, azpikoa, kontrakoak, karratu itxura dute, bale? Zenbat dira karratuak orduan? Bi. Eta zenbat dira lauak, zenbat dira bestea, zenbat daude? Bat, bi, hiru, lau lauki zuzen daude, ados? Hau aztertu dugu, eta bagoaz hau begiratzera. Begiratu, zenbat aurpegi ditu, erraza da, zenbatuko dizkiogu. Bat, bi, hiru, lau eta bost. Baina zenbat guztiak dira berdinak? Ala ez dira berdinak. Ez dira berdinak, ez da? Guk esan genezake hemen hiru, bat, bi eta hiru lauki zuzen itxura daukatela eta beste bi tapan eta oinarrian daudena ze itxura daukate. Triangelu forma daukatela, bai? Oso erraza da hau. Orduan, pasatuko ginateke ona kuadernora, gure kolorerik gabeko kuadernora, 81. orrialdera, ikusten duzue, 81. orrialdera pasatuko ginateke, eta egingo genituzke lehenengo eta bigarren ariketa, bale? Lehenengoan jartzen du
Esan zer gorputz geometriko eratzen den. Bueno, imaginatu behar dugu, bale? Lehenengo ausartu, koloredun liburua begiratu gabe egitera. Gero ja, ez zaigula bururatzen, bagoaz begiratzera, baina lehenengo ausartu, ados? Lehenengoan, itxurak dira, berdinak dira. Eta zer egin behar dugu bigarren ariketan, hau pizka bat konplexuagoa da, bale? Begiratu, deskribatu behar dugu hau. Lehenengo ariketan asmatu baldin badugu, hemen jakingo dugu. Egin beharrekoa, izena, zer da? Gero, zenbat aurpegi ditu, zenbatzea da. Eta irudiak, ze irudi daukate aurpegi bakoitzak, ze forma? Eta gero adibide bat, eguneroko gauzetan ze adibide aurkitu dezakegu? Ados? Venga, chicos!